motivazio instrumentala deitzen den hori, Euskara ikasi ba, lanerako zerbait konkretuki egiteko. Bon, frango mugatua gelitzen da oraindik iparraldean, jada Euskara jakiteagatik lan batzu atxematen direla, momentu batzutan, toki batzutan jendea falta da, hainbat lanbidetan eskualdunak falta dira, baina oso frango mugatua gelitzen da oraindik. Erakaskuntzan, badira posibilitateak, edabidetan, baina ez gira ari hor egunka postuaz, ari gira postu batzuetaz. Ordean, oraindik ez baita hizkuntz, iazko hizkuntz politika publiko bat garatu iparaldean, oraindik ez da adibidez perfilarik finkatu administrazioan taulako, eta are gutxiago mundu sozioekonomikoan eta hori guztia, hizkuntzak ez du inolako zera ezagupen legalik, ba, laneko konturako adibidez, biziki mugatua gelditzen da, horretik, biziki mugatua. Zake ikasten den norbaiten zat elementu etxigarriena da ikas prozesua luzatzea, eta aukerarik ez izatea bizitza normalean ikasitakoa erabiltzeko, dela lanean, dela lagunekin, dela esialdian, dela erosketak egiterakoan, hau da, ingurumen falta, eziki kostaldean edo behaben, eta horren ondorioz erabilpen eskasak betrabatzen du ikas prozesua, eta ordean urteak pasa dau, kriston denbora, kriston indarra egin izateagatik ere, bon, ba, sentitzea hor blokatua dela eta ezin duela horrela egin. Hori biziki uste etxigarria dela ikasten den pertsona batentzat. Elementu motibagarriena, bon, nire ustez izan daiteke oroar euskararen alde ikustea gerota gauza gehiago egiten ari direla, ikustea gerota sektore gehiago ari direla euskararen aldeko dinamiketan sartzen, ikustea podere publikoen aldetik, dela hautetxi, dela arduradun politiko, dela alderdietako arduradunak euskaren aldeko jarrerak agertzea, eta jarrerak baino gehiago ere neurri konkretuak, ikustea herriko etxetan orain euskararen euskara sartzen ari dela, ikustea posible dela hezkuntzak euskaraz egitea, edo euskarazko zerbitzuak izatea herriko etxetan. Bo, hola, ikustea euskara benetan garai batez arrunt autu militantea eta voluntarista zena, orain gerota zabalduago dela, gerota normalizatuago dela, ez dela gehiago opzio politiko zehatz batekin lotzen, baizik eta sektore ja, guztietan, jendarteko sektore guztietan aldeko jarrera dela, eta euskara erabiltzea gauza natural bat bezala ikusten dela, baina ikuste elementu guzti horiek, egoera aldaketa horrek, aldaketa hori izan daiteke elementu biziki motibagarria ikasten den batentzat edo jende berriak ikastera motibatzeko. Bai, argilunez betetako egoera dugu, alde batetik sekulan baino medio eta tresna gehiago dugula eskuartean gaur egunean, hizkuntzaren alde, hori egia da. Paraldea zari naiz, eta hori da gure borrokari esker, eskolintzak eramandako hainbat borrokari esker edo urtetan egindako lanari esker, hori guztia lortu dela, baina bon, voilà, eta beste etapa bat dugu, beste tresna batzu bat ditugu, baina helburuak bon, oino hor dira eta ez dira inundik ere irabaziak.